Hala, amak ez zion atxera egin arazi. Urduri zegoen gelaren barruan, bai laster izildu ere, eta gogotxo lagundu zion arrebari komoda kanporatzen. Ezinbestekoa bazen, Gregor komodari gabe moldatuko zen, baina idaz maiak bertan jarraitu behar zuen. Emakumeak asperen eginez, komoda bultxaka galetik kanpora joan bezain laster, Gregorrek buru atera zuen sofaren azpitik, ea zerbait egin zezakeen, arretaz eta begirunez. Baina, zoritxarrez, ama izan zen itzultzen lehena. Greg, ondoko gelan ari zela, komoda beso artean hartu eta batera eta bestera dantzatzen, zegoen lekutik mugitu gabe. Ama, ez egoen ohituta Gregor ikustera, ordea, gaizotu egin zezakeen, eta Gregor atxerantz lasterka joan zen sofaren beste muturrera, baina ezin izan zuen saiestu aurreko maindirea pizka bat mugitzea. Amarren arreta errakartzeko aski izan zen. Pizka batean bertan geldirik egon ondoren Greten gana itzuli zen. Gregorrek beru buruari behin eta berriro esan arren ezer berezirik ezela gertatzen ari, altxari pare bat leku aldatzen besterik ez, emakumeen joan etorri hura, haien dei txikiak, altxariek lurraren kontra egindako marruzkatzeak, eraso handi eta zabal baten modukoak iruditu zitzaizkion. Burua eta zangoak bilbil eginda eta gorputza lurrari erantzita, ezingo zuen luzaroan jasan. Gela usten ari zitzaizkion, maite zuen guztia eramaten. Inguratzeko zerra eta gainerako lanabezak zeuden komoda kanpoan zuten. Orain, askatzen ari ziren lurrari sendo jositako idazmaia. Han eginak zituen merkataritza eskolako, institutoko, bai eta lehen hezkuntzako etxeko lanak ere. Bi emakumeen asmak onakote ziren ikusteko astirik ez zuen. Ia ahaztuta zegoen han zeudenik ere, hitz egiteko nekatuegi, haien urratsa astunak besterik aditzen ez zirela.